Gaur gure saioan bi neska izango dira, Aitziber eta Amalen. Podcast bat dakae eta elkarrekin barazki batzuk prestatuko ditu. Benetan zabiz? Bai, ikusiko zue, eta gainera barazkirin batea ogi morea prestatuko dugu. Benetan zabiz? Bai, benetan nabil. Eta elkarrekin ikusiko duzue, zuge bat ingo deu, zuritu, siapia eman, eta laberatu. Ederra zugea ikusiko duzue. Benetan zabiz? Benetan. Adi lagunak, saio bikaina dator. Eta egunduko barazkiak ingo ditugu, romesku saltza batekin. Txak! Bueno, lagunak, ogi moria ikusiko deuiten. Barazkiak prestatuko ditugu, baina zugiana txantxasan, Bale. Baina, alko gendunin, Alko gendunin, Gustatuko litzaiguke, Seguru baietz. Bueno, pokazta, zertaz dijoa, zer entzungo deuzuen... Txorrada asko. Danetikan, zubia bai, Bai. Bueno, ikusiko zuen, guantxe garatuko deu zertan ibiltzen dian, eta aldi berien ingoituko ikusiko zuen lurraspiko barazki hauek, gio mejunge batekin, hemen romesku saltza, eta gazta feta alinatuta, lagungarri bezala. Jaten ondo moldatzen zatez, da? Bai, ondo. Zukaldian? Bueno, ez gara flik batuko ez da ere. Bezuera, aizpak zeateo, bikiak zeateo, Ezatozku, Bai, Hermana Sol zentzatozku. Gero, liatuta gaude baita ere, jendak hori izaten du. Jendak hori pentsatzen du, baina gezurra da. Ez dakit nik adi lagunak. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izue pausuz pausu nola ibiliko gean, ados? Vale. Bueno, esan bezala, hemen lurraspiko barazki hau edazkau, eta hemen dakau arbila, dakau baitare asanaiua, dakau patata, eta erremolatxa. Ingoituguna da, zuritu, gero ingoitugu moztu, baino bukaeraino iritsi gabe. Eta hortako, palillo bat jartze talde baten, bestian, eta orduan, mozten dut barazkia, baino beraino iritsi gabe. Hola, gero eskusoinu bat bezala gehatzeko, bale? Eta gero zeingo dugu, barron sartuko jo, hemen dakau eskaia, erromerua, tipuratxa, baratzuria eta gurinakin, honekin ingo dugu, mejunge bat birrinduta, eta emango jo brotxita batekin gainean, eta laberatu ingoitugu, bale? Hoi azteko. Gero hemen dazkat, aseneio txikiak, gero dazkat krosner batzuk, daude hemen perifoioan sustraiak diala, eta tupinan bua. Hauek ingoitugu egozi, beste hau ingo deu xerretan eta prejitu, eta hola topatuko ditugu hiru ereta. Batzuk egozita, batzuk laberatuta, eta bestia prejituta. Eta hori izangoa gure plateran oinarria. Eta oie, jateko, lagungarri bezala, romeskua bat ingo deu. Bakizu ez da saltza romeskua. Nik ez. Kalsotz, tak ezautzen zuen, katalanak diala, erretzen diala, teia baten gainean, eta hori sartzen da saltza batian, dala romesku saltza. Eta romesku saltza izaten da, tomate eta baratzuria erreta, ingoitugula laberatu, labetik ateatzen deunean, ingo dugu ogila eta armendolak salteatu, eta gero dana birrindu ingo dugu, ospin pixkatekin, olio pixkatekin, dagatzakin. Hoi izangoa romesku saltza. Normalen, beti barazki hauek eramateitu. Gio frutu lehorra, batzutan armendak eramatitu, batzutan pinaziak eramatitu, batzutan intxaurrak, hori bakoitzak bere ikutua ematen dio. Eta gero, hoi gutxi baletz, lagungarri bezala ingo dugu, hemen txedakau. Oregano pixkat, piperra utza, limoia, eta ingo dugu feta gazta puskatu, eta alinatu, baitaren intxalada txiki bat bezala jartzeko lagungarri bezala. Ongi? Bai. Bueno, gaur. Martxoak 8, egun berezia. Zeuze berezia ingo zue gaur? Barratxaldean manifestatzera, jun, supongo. Hori azteko eta behin, ez da? Hori lehenengoa. Eta gero ez beste zer. Bakio poteo txiki bat etorriko horren ostian, ose? Bueno, baina hori astero pasatzen. Hori ez da kontatu bihar, hori beti da, hori beti, hori ja. Bueno, esan bezala, zukalden zemuz moldatzen ze, hola indezue, kezka pizkat? Basiku dana ondo, baina hola nezer rarik eta ez.
Bueno, erresa jarriko izuela. Hortik ez dute zer ezagutzen. Baitu, Ja. a ber, Gurina ez da ere. bez? Ez dut ezagutzen. Bueno, O, patata lan erresa jarriko izuet. Vale. Hau zuritzen, ados? Vale, bai. Orduan, zuek zuritu, eta gero ingoitugu moztu, esan dizuten bezala, palillo jarrita eta beraino iritsi Vale. gabe, bale? Vale. Baina zuritzeko nik uste zurigailuekin hobeto moldatuko esatela, Bai, ezta? Bai. Hobeto, Ze Venga. honekin, Jesus Ba, Maria. hoi zuen kontu, ningotena da, tomatek eta baratzuriak laberatu, eta hasiko naiz beste barazkitxo hauek egosten. Ados? Vale, zoragarri. Venga, guazen. Bueno, benetan zabil zibilizate. Bai. Horrela izen hau zuen podcasta, ezta? Bai. Podcasta, ez dakit ondo esaten deten, ez ni Podcast, pizkara... podcast, ja, eske berbida... Komplikatua da, eta Bai. ez gara bakarra, kostatzen da Igual esatea. euskaratu behar dugu hitz hori ere Bai, bai, igual eh? bai, Podcast. Podcastio, zeo Bai. da, eh? A ber, berez, saio bat da, irratiko saio modu Bai. bat, da ez... Da irratiko saio bat, podcasta Eske ja- jendeak ulertzeko grabatuta gelditzen dana, Hori ezta? da, Bai. hori da. Vale. Eta zuen podcasten esan dezu, danetek itzite zuela, ze bai. topatuko deu gehiena? Ze gaieta za? Saltza asko ukitxeu. Saltza asko? Edo gai dala be, beti atatotzeu more pixkat, saltza pixkat. Nik uste, jendeak entzuten badu saioa, kaleko elkarrizketa izan daitekeen hori Bai. topatuko duela, Bai. bi neska gazten arteko elkarrizketa gehi gonbidatuak eman dezakeena. Eta nik uste guaia dela ze askotariko gaiak hartze ditugu, adibidez, aktoreren bat ekarri dezakegu, bere ibilbideaz, gero Eske danetarik, psikologo irakasle bat, beukiguz. hori da. Orduan, horregatik, Zen saio zuazte, noiztik handagoan martxan? Ostras, bai, iraietik. Iraietik Zailo, an. bai, huel ja hogei. gehiago, ez? Oi. Bueno, hogei Hogei bat, bat. bai, bide Eta moratik. izen eta juteko, ze gonbidatu pasadia bertatik anola guk ezagutu aldeuna? Aitziber Garmendia, Bai. Txurru, Ainhoa Vitoria, Ainhoa Etxebarria, Ainhoa baita ere. Etxebarria... Gure irakasle bat ere. Eta- Hori. Eta juten da nien horietako adibidez, aberlari bat juten da musika narira ibiltzen zate, edo Ez que justu da- beste sos eta zitziten ibiltzen zate. Danetarik, ez da bakarrik musiki, gero igual arrozali torten da, eta arrozali galdetotze bere bizitza prigoko zezeri buruz. Arrozali da. Arrapatzizkio zuen gauza, Bai, botatzen due. bai. Bai. Batzuk guzten di, Beste Bai, batzuk ezain beste beste. kostata. Bai. Baina bai, guzten di. Ondo. Bai. Eta bueno, nun ikusi alda, hau podcasta, nik ez dakin antzako. Nun sartu di alda, nun topatuko deu zuen podcast haueko. Podcast, ez dakit nola inez Podcast, izaten. Podcast, ja. Ba, plataforma danetan da entzungai, Spotify, EITB podcasten, eta, bueno, gaztean bebai. Bueno, ostiralero ateratzen da tal bat EITB podcasten, Bai. eta gero, bai, Spotify, iVoox, Apple Podcast, bueno, streaming plataforma guztietan, eta gero igandero emititzen da Gazte Irratian, 3:00 bostetara. Vale, hoi zuzeneko bat izango balit bezala, edo... Bueno, Adibidez hor esklusiban ateratzen da, eta hori eta gero ja txintxilika gelditzen da, edo... Aldrebes. gaztean ez alderantziz. da, hori da. Bai, Vale. lehenengo entzun dezakezu EITB podcasten, eta gero Gaztean. Gaztean. Gaztean, igandetan, eguardian esan dezu, ezta? Eta zenbat irauteu saioak? Bueno, betu, ikusi zuet, ja, geldigan zaudetela. Bai, dana zuen. Bai, lana emango izuet. Zaigu. Bueno, esan dizuet zera, palillokin, baina pixkat, betu hauek, honea organikoa Vale. bota, txukun ibiliko gea. Vale. Dio, bastarrak endungo jo, vale, izkinak endu, Vale. txukun, betu patata guretetik pasako izut, Vale. eta izkina puntxa hauek bai kenduko jozu pixka, vale? Vale. Txukun ibiliko gea. Hauek kenduko izkizut horrela, beitu, Baina hori guain moztu berdezue, esango izuet, Trukua hau da. Jarri, hau alde baten. Hau bestian. Jesus. Horrela. Eta orduan, junbertzea, mosten makildaino. Hola, fin-finak. Ni baino Vale. handiagoa da. Labana. Ah, nahi duzu hau? Jesus. Hobeto moldatuko ze honekin? Ez zait Honekin? importa. Handiak izango dira guztiak. Ez, betu. Zuk nahi zuen hartu. Honekin igual hobeto moldatuko Honekin, zea. honekin. Da niko nazi huelen Eta zu berdina. Vale. Bi makiltxo horiek jartituzu, Vale. eta hain. Vale. Eta erantzun aldi berian, zenbat irauteu saioak? Ba, guatik izango balitz, 3 ordu. Ba, bai, hola, bost. Zergatik esaten zuen, motx gatzezete o luze o zer? Beti gatzega motx. Motxez. Osa, motx gatzega, dinot, beti gatzega dela berbetako Goguakin, Hori da, hori da. Vale, orduan zenbat irauteu? Ba, berez, bat eta bai. hogei eta Ordu eta erdi. piku. Eta zuen bikoitza behar dezue. Bai. Eta Hiru eman gonbidatuak. ezkeok, gero 6 berkauzen dituzten. Ba, bai, bai, Eta gonbidatuak ere, ez? Gonbidatuei ere gustatzen zaie hor. Nintxak ezta? horro oiane beti esaten, benga neskak, gero mosten ibintzen da. Bai, oiane da 3. Lantaldeko Hori da. 3. teknikaria edo. Vale, zenbat zaudete lantaldian? 3. 3 zeate. Bai, 3 neska. Eta hiruren artean moldatzen dezuet dana, bai gidoiak, bai elkarrizketak, bai gonbidatuak lortu dana.
Bai. Katxila, mar, hori da lan mordua, ez da? Bueno, gidoia... Gidoie pixka Ez dago gidoikan, ala? Bai bada gidoie, Bai bada, egon bai. Baina gero jarraitu beste kontu bat da. Bai. Bale, guain erremola txain berrezu. Hau, pizka zikiñago... Bitu haure bai moztu berezu. Hau ere bai, bale, perfecto. Azena jo ere bain. Bale, eta horrela ez? ze moztu. Bale. Eta gero inbiar dezu ere bai. Bale, nik hau zuritxu eta... Bai, zuritu eta berdina egin. Gero hemen jarriko ditugu horrela. Jesus, Maria. Zer diozu? Gogorra alda? Gogorre, Ia zamarrak ez hau gehiago dituen gustatu mosten. zait. Horrekin indar gutxi egin behar da. Zuene, baina bihatzik ez harrapatu, bale? Ez. Garrantzitsuena. Hau holan? Bai, oso ondo. Ya está. Hemen jarri. Oso ondo. Venga, hori zer da? Hori da, nabo, deitzen da. Nabo, Arbilla, bai. bale? Euskera zola da? Sustraia da. Arbilla. Bai. Arbilla da arandano. Ah? Ta arbilla, ez banain nazten, da nabua. Vale. Nabu esategue. Bai. Eta hone ere bai, izen asko aldatzitugu egia. Zan, honi nola esate jozue? Eskaia. Perejil, ez? Ez? Aber, asmatzen zuen usaitzen. Oregano. Bai, oregano, ez? Tomillo. Tomillo. Ostra, oregano usain hartutze? Igual, belarrak beti etortze zaizkizu igual oregano, ez gaude gu oso ohituta hainbeste belar eta peresiletik eta mentatik ateatzen bai gu pixkan astuiteke askotan, Neri, zilantroa ezen bitartean, ezin bai, dut zilantroa. Cilantro euskeraz baldakizu nola dan. Ez. Martorria. Martorria. Bai. Segur ez dut entzun. Nik hemen nahi ikasten askore bai, Martorria. Martorria. Bueno, hau listo. Bai, egiz, izan pixka jateko entzat izen raru daz, Martorria. Bueno, eta zuek, indako lanakin. Espero zenuten olako arrakasta ukitzia, hainbeste jarraitzaia, hainbeste jende zuen podcastak entzuten, Bai, egiz, izan, ez. Ez genuen pentsatzen. Ez. Ez gendun pentsau guri moskoen aukeri, hasi ginen, da esan gendun, bueno, Bole. Eta nola izan histori guztia? Hasi ginen bekau mon gaztean, horraz izan. A ber, gu berez, karrera berdinean genuen, klase berdinean geunden, 5 urte klase berdinean, kazetaritza ikasi genuen, gero master berdina egin genuen baita ere, masterrean ere ez ginen Eta ez ginen, ez zautza ginen, baina ez ginen lagunek, sekulo ez gendun eukiolan hartu emunik, ez zebez. Eta ez dakigu zergatik, berez... Ez que ez ginen tokau ez talantalde baten be. Ja. Eta esan zenuten, guk ez bai elkartuko geha, ez da? Ez que, karo, masterreko praktiketan jarri ziguten bioi gazte irratian, bioi... Eta hor jaliatu zuten. Karo, eta dida saioan, geunden biak, goizetako saioan, eta esan ziguten, beitu, egin dezakezue sekzio bat bakoitzak, eta guk erabaki genuen, binak egitea, eta geneukan juergi sekzioa, zela? Juergi? Parranden inguruko sekzio bat. Ze ona. Faltan botatzen dezu igual sekzio hori orduan pixkat, ez da? Bai. Hortik hasi zan, Ze hortiz ezinotik ja, hartu gendun hor esentzixa moduko bat bisok, kezi ligetako teknikak eta ez dakizeta badakizeta, hortik ja benetan zabiz heldu zen. A ver, konta une pixkatori, a ver, ze teknika. Gure lehenengo zailu, juergaku izan ligetako teknikak juergan. Horrengo asmau gendu zen 4 teknika edo 5 edo, eta horraz izan dana. A ver, kontatu teknika. Tontakeria itzelak, ez hartu ezer serio, porque seriotasun gutxi. Hau be, mozten bioto, ez? Bai, berdin. Bai. Nahazu behitu horre ingo zuzuz, atzekalde guztiken du. Bai, hori, bildurri gabe. Eta jarri guain hori azpin. Azpin, eta horrela moztu. Beitu, remolatxan eri ez da... Ez, Ai, niri bai, bere, daka lur zapore bat ola pixka terrazioa, baina, bueno, goxo da, hola, alineatuta eta oso goxoa, eta oso sanua da gaina guain egun jatia. Bueno, kontatu, ligatzeko horrekin gelditu naiz ni, a ber, ze teknika erabiltzen dira. A ber. Ez que, a ber, ez dugu esango, ez da ere ez ditugunik praktikan jarri, zenik baten bat bai. Epa! Dautu bat, dana, igual, niri gaixen guzteatena, dala, desmaioan teknikin. Desmaioana? Zorabiaren teknika, bai. Hau ez egizuen etxeetan, mesedez. Eta da, guzteatzuen pertsonian aurrin, tipo, zorabiatzez ari elamodu nein. Bai, aberreltzeizun edo. Eta, holan, iguel, lortuko zu, laguntzi eta etxalaguntzi. Drama pizkatxo bat egitea, Biktimaren egitea gustatzen zaigu. Gero badago beste bat, efektiboarena. Hori, a ber, konta. Nik deitzen diot, haupa Mikel zema denbora. Haupa Mikel zema denbora? Bai, izan daiteke Mikel, izan daiteke Ane, baina izan behar da, izen
oiko bat, ez? Bai. Eta ez du bere izena izan behar, inventatu inberdazu izena. Claro. Opa, Mikel, zema denbora eta... Zuiristen zara eta, hombre, Mikel, zema denbora. Eta pertsona horrek esango dizu, baina nor zara, ni ez naiz, Mikel, nola ez, ez dakizte da lekutakoa. Ez ez, ba? Kontxo, ez dakit. Konfutina. Eta ja, hasi zaitzetan, ja. Ordu nola izan ez ubi musu, eta... Eta hoxe. Eta nik behin horrela ligatu nuen. Esaten aizatenak nik ia danak erabilitut, teknikak, txantxan. Pentsa, marihuana erabili bozu gara txino. Gaizki. Bueno, hemen bagoa txirrik itxarraka. Zer musu azte horrekin? Ondo. Oso ondo. Bueno, desente teknika, a ver, beste teknikan bat xelebria. Beste bat. Xelebria ez, baliagarriak, azkenian, ez da? Oi, claro, badago beste bat. Zestatik? Psikologiarena. A ber, hau oso fuertea da. A ver. Esaldi xena dinosu. Bai. A ber, baina hau ja oso lotza galduko izan. Bai. Hau ja moskotu eta onbertzea. Bai. A ver, kontau. Adibidez, zoaz pertsonaren gana eta galdetzen diozu, eta, bueno, ja behin hasita hitz egiten, Mikel ez dakiz zer da, ze ikasten duzu, adibidez, nik matematika eta esaten diozu, nik psikologia, eta, baina justo, zera Platonekin, badago teoria bat ez dakidana ondo, zu badakizu kobazuloaren teoria erakutsiko adidazu. Hori fuertea da. Apliketi esaldi bat oso zer, balixo dena pixkat... Txintxilika garteko. No. Edo, adibidez, komunikazioa ikasten baduzu. Mingainarekin komunikatzen. Baina hau ez jarri pratikan, porque hori esaten badidazu, seguramente... Ja, kagauzu. Sotama bat. Igual plazateko bat. Hori da, hori. Adion berda, segun zenekin zauden ze teknika erabili, ez da? Bai, klaro. Txarna, jentik eraskule batzuk erabili zituzela. Bai, neri etorri zitzaidan tipo bat irratian, esan da gero teknika horrekin. Eta? Agur. Que hori nik erakutzi zut. Ai, ama, ze ona. Bueno, hemen bagaude, txirrik itxarraka, ikusi zuen horrein deun barazkitxo hauek. Ingo deuna da, gatza pixa botare baiola gainetikan, eta laberatu. Ez daga beste misterioikan. Ikusiko zuen ze xelebre, eta ze goxua gelditzen dian. Orduan, hau sartuko deu labian, beitu, beste pixua behar deu, hemen jarriko deu. Nik uste dingotela beste pixua iteko hau jarriko jau, eta hau hemen, hola azpin ez deu jarri bihar. Bueno, eta hau, labian dakaunez, lehen da biziko urratza jarri deu, eta bitartian jungo gea, isa okindegira. Gaur, emakumen eguna danez, ogi morea prestatu dugu. Guazen ikustea. Bueno, eguerdion, Joseba eta ekipo guztia, hemen gaude berriro, Aida naiz, Orozkotik, Iza okindegikoa, eta gaur, martxoak 8, gure ogi morearen orea eta sekretua erakutsiko dizuet. Bueno, eta hemen ditugu gure ogi morea egiteko erabiltzen ditugun osagai guztiak. Alde batetik, irina, gariduna, normala, guk erabiltzen duguna gure ogia egiteko. Gero, botatzen diogu harto moreaz egindako irina. Irina erosten dugu Hego Ameriketako produktuak saltzen dituzten dendetan. Hego Ameriketako produktu bat da, eta gainera gustatzen zaitere sinergia hori izatea eta jolastea osagaiekin. Gatz pizka bat, betiko ama orea fermentazio naturala lortzeko ogian, eta gero ura noski. Bueno, lehenengo eta behin, nazten ditugu bi irinak, urarekin, eta oso astiro amasatzen dugu. Gero ja botatzen diogu ama orea, eta azkenean gatz pizka bat. Beno, ni hasi nintzen ja orain dela 4 edo 5 urte ogi hau egiten, bai azaroaren 25ean, indarkeria matxistaren kontrako egunean, eta bai martxoaren 8ean, ez? Nahi nuen nire lanarekin, edo gure produktuekin, edo azkenean harimaz egiten dudan zerbaitekin laguntzea eta nire gino txiki bat egitea, ez? Eta orduan hasi nintzen hau egiten, eta lortzen genuen diru guztia emakumeak laguntzen dituzten elkartei ematen genituen. Guk emargi elkartearekin egiten dugula, Bilboko elkarte bat da, kriston lana egiten dutena,
Eta, bueno, bakoitzak erabakitzen du zelkarteari ematea, eta, bueno, normalan izaten dira, gure herrietan edo hirietan egoten direnak, ez? Horrela hasi zen, eta ja, hori, orain dela 4 edo 5 urte ja zinela hau egiten. Orduan, iaz, pentsatu nuen, ideia zabaltzea. Orduan, okurritu zitzaidan, bideo bat grabatzea, gure ideia esplikatzen, eta horrela emakume gehiago animatu ziren. Bueno, guk egun batetik bestera egiten ditugu fermentazioak, orduan orain egin dugu orea biharkoa utziko dugu, eta hemen duguna atzo egin genuen ja gaur formatzeko. Eta behitu, ze kolore polita lortu dugun arto morearekin. Orain egingo duguna da zatitzea, boleatzea pizkat, eta ideia eta proiektua indartzeko izena jarri bar genion, ez? Orduan, okurritu zitzaidan Panamorada deitzea proiektu honi, ze, azkenean, gaztelaniaz erabaki nuen egitea, ze Euskal Herritik kanpo ere zabaldu nahi nuen, eta, berez, Portugaleko emakume bat ere dugu gure artean, ez? Emakume asko gaudelanean, honetan, oso potentea gara, oso indartzuak, eta hori jakin behar da. Baditugu zatiak boleatuta, eta fermentatuta daude ja nahiko, orduan egingo diogu orain marraskitzoa guk egindako plantilla batekin, eta hemendik labera. Eta honetaz aparte, Panamorada esaten dugunean ere, entzuterakoan enamorada hitza ez etortzen zaigu burura, eta horrek ere adierazten du gure lanarekiko dugun maitasun hori, sentimendun hori. Orduan, ez dakit polita iruditu zitzaidan nolan egitea. Eta bezeroen erantzuna zoragarria beti bezala. Azkenean horregatik ere egin genuen, ez? Osea, zerbait salgai jartzea guztien lana, ze azkenean guztien arazoa da, orduan guztien lana, eta nik ogia egiten badut eta zuk erosten baduzu, azkenean bion arteko lana da eta proiektua da. Así que badakizue, aste honetan zehar izango dugu ogi hau, nahi baldin baduzue, galdetu, sare sozialetik, edo ez dakit nongoa zareten, baina badakizue okindegi gehiago gehitu direla, así que web horrian ikusi alduzue zeintzuk diren. Eta zerbait, esan nahi baldin baduzue, ideiaren bat edo irekita gaude. Hasi berria gara eta hau guztien proiektua da eta gaude benobetzeko eta gauza gehiago egiteko, así que ideiak ongietorriak dira beti. Aurreko txanpa oso ondo joan zen, 80 inguru saldu genituen, 5 eurotan, eta aste honetan ere hortik goaz, así que aber zelan bukatzen den eguna. Animatu! Familia, hemen geratzen gara Sol eta biok lanean, eta hemen duzue gure ogi morea, badakizue, La Panamoradako ogi morea. Bai Laudion, bai Orozko, niza okindegian aurkituko duzue, eta beste hainbat okindegietan ere, así que animatu erostera. Eskerrik asko! Agur! Hau, paida, ze ekimen polita, Hola! Fundamentuak indindako gauzak eta ze ogi harrakite ditun, Aurrenkoan egin txigun gabonetako ogila, beste ogi berezi batzuk erakutzizkigun, da beti fundamentuzko ogiak egiten, da lehen gai egonakin, da hola xe gustatzen zait, fundamentuzkoak, gora gu eta gutarrak, horrela jarraitu ari da. Gurean jarraituko dugu, hemen labetikan ja atea dugu, romesko egiteko tomate eta baratzuri herria, eta egin behar dugu birrindu, eta birrintzeko ingo deuna da zuritu, eta txortena pixka kendu, bale? Nola erreta dauden, oso errezateako zaie, ikusiko zue. Hola, kendu, mamila barroa sartu, hemen, ateratzeko errezina izaten da, erditikan moztu, eta zanpatu eta mamila ateako zaizue, bale? Hoi, azteko hemen bota, bale? Bale, zure kontu. Ta zu ingozuna da hauek lapikotikan pasako ditut, eta ogia ingozuna da lauki txikitan, pixkat tostatzeko, bale? Bale. Lauki txikitan. Lasek, zeatik gero dana berta jungo dut eta dana berrinduko dugu, bale? Ez dugu ogi guztia moztu iruxerra, eta iruxerra horien puxketetanin, eta ni lapikoan jarriko ditut, azmendolak martxan, eta gero ogila botako dugu bertara. Hau lan, azambarra eskendu biotez? Bai, horrela xe. Behin erreta da honien errexo, eta gero laguntzeko labanatxoa berbazu, zure kontu. Olio pixka botako detonea, eta martxan jarriko gara. Bueno, aurten denboraldi berria da, bigarren denboraldia, ez da? Ze berritasun topatuko ditugu podcasteko saio berri hontan?
berez izaten ari da esklusiben denboraldia, ez? Bai. Esklusibena, ze ona. Pixka, bai, zetorteak uz da, kontetozko eso zer da, jo, hau, harina ez sekulo kontau lehenengoz da kontean dago. Horitxo. Hori da. Osea, gora ekartze zuen jendia, no? Bere honian jartze zuen eta kontatze zuen. Konfisantzio, Bai, Vale. lehenengo denboraldian ere pasatzen zen, baina orain askoz gehiago. Bai, Eta nahi gabe, guk berez Bai. ez diegu eskatzen, baina Ez. ez dakit, etortzen dira berritasun askorekin. Adibidez, kontatu jomen txaskarri joan Adibidez. Iban Garziaren oso. ona Iban da. Garziana oso kotillo handixiz izan, eta gainera, bera pertsoni be, enterau izan. Bai. Kontauen txisme bat, A ver. Txismi, kontauen gustatzen. txisme bat, liauzala Telecinkoko reality bateko tipo bataz. Bai. Eta bera tipu be, enterau izan, ze hainbeste viralizau zan bidixu, ba jentik traduzi Osa, birala intzan bideoa gaina. Bueno, virala, gutzako bai, jentiatzako igual ez, baina gutzako bainoz baina ikustaldi gehiago eukizitxun, eta bera tipu benterau izan, berei buruz kontau bana. Eunda irurogeita zazpi Eta izen da bizen dadan esan zuen. Guk ez gendun esan, pitidu ipini gendun, Claro. baina asmau esan. Vale. beraz- Bea seguro konturatuko zala. Claro, eske Ta kontua jende ere bai. Ta jende ere bai. baina eske ezaugarriak eman zituen Claro. tipo horrenak, orduan jendeak badaki, eta hori. Claro, ez da ize tipo, ez dakiz da de vuelta, ez dakiz zein zibilizan, ez dakiz lako uli, eta atzenin jentik ba asmau. Total, Guk ez dugu zan, tipo baina. horrek idatzi ziola Iban Garziari esaten, aizu Iban, daukat Instagrameko mezuen bandeja beteta, ez dakize podcasteko reels honekin, mesedez, eskatu diot lagun bati itzultzeko euskeratik gaztelera, porque ez dut ezer ulertu, baina badakit nitaz ari zaretela, eta grazia egin zion tipari, baina bueno. Bai, izan azarretu ez ezer, baina... Ze Bueno, ona. en fin. Bai. Eta ber, zein zan tipua. Botako dut hau hor, Zein zan tipu? A ber, tipu Ez egozan... dugu esango. Ez, izena ez dugu esango, baina egozan Secret Story. bai, Ah, da, eta- Telefinkoko reality Eta bat. zuen podcastak, ez da, Iban Garziana entzun behar dugu orduen, ez da? Pixkaten teatzeko hortaz. Bai, jendeari bai. gustatu zaio, de hecho, esango nuke entzunenetakoa dela. Bai. Ze, bueno, importantea da esatea ere, daukagula Instagramen eta TikToken, Bai. igotzen dugula edukia, podcastaren zatitxoak, ataletako zatitxoak. Bai. Orduan, polita izaten da, ez, ahotsari ere aurpegia jartzea, zati kuriosoenekin, edo la kotilleoa eman dezaketen datalekin, jendeak Hori klikatzeko jendea da asko ikusteko. guzteako. Jendiak izten txuzmarra pila Bai. gustatzen zaio, Konturetzega, txismi gotogun bako txin, visualizazioik gora Ranga, itxen venga, gora, ez da? Bai. Hori hola da, eta nik gaur egune bai, azkenian ez zea, konkiz ikusten, da ez dakiz ikusten, eta gio, beti txismorro botatzen bai, bueltan jendeari da bueltan da gustatzen bueltan. Jendia morbosua da, Bai. Joseba Zuek Uzela... ala izango zate. Bai. Nire kotilloa esan ez aita inbeste gustatzen, baina... Bueno, aizi. Bueno, aitzea. Ez, benetan. Bueno, oso ondo, moztu la bildurri gabe, Bai, goiti bera. holan? Bai, Vale. bildurri gabe. Txismi bitxo ikustau, Hori, eta A guain ber, bai. zanpatu, eta mamila atea berdezu, indarrain. Apai. Hoi den, arrazoia. Jesus, Maria. No, gozo ongo da, Eta zuetako bilotak, zu behataz esan dezu txismorre baina zenei gustatzen zaizkio gehiago bilotatek. Bixoi, nik uste dut. Bixoi. Male, zuri askoz gehi gustatzen kotillo. Hoitxe nahi nuen. Bueno, astero, baina ez da ezer txarra. Baina astero, elkartzen garenean, astero, beti egiten dit kaldera berdina. A ber, aitzi, kotileuk, eta hori, ze kotilleo, baina nire bizitza hola planoa da, oza, ze kontatuko ditu. Bueno, baina hori da pixka ja, bitxu, konbertsazio pixka, saltza pixka tateko, guna da. Baina niri kotileu, bueno... Eta zuenak ebai kontatzen dituzue, o gustatzen zaizu egon bidatu bakarrik ateatzia? A ber, guri peurte handi batzutan, Bai. ez gure pertsonalak, baina, bueno, gube atzenin komentauen itxoguz gaidanak. Bai. Nik uste entzun eskero podcasta, atzenin guri buruzko esentzixi pixkat ikusten dala. Bai, eta nahi gabe askotan Bai. gero entzun, eta Bai. esan, ostras, Zesa. esposizio gehiago Joder. Ez pasabaku, baina, bueno, ez, bestelan ez dugu lan, ez. A ber, Zer muso azor? dagoeneko Ezinio, be. Guain inbiara zuena, kontuz, hau oso berua dao, Vale. eta bertara bota bihar dezue. Vale. Eta gero, dana, birringailuakin ondo birrindu. Olio emango izuete bai, olio virgina botako jau, Vale, ez esto. txorrota da ehar bat, Ja, gatza ere bai jarriko izuet, pringi deuken bai, ikutzela. pringi hori, zukaldian pringa pinbierda. Bai, Gero ja. honea gota, organikoa da. Vale, guztia, vale. vale? Eta Hau nik ez da, inbiarretena da, gatza bai jarriko izuet. Gero, olioa gatza eta birrindu, vale? Hau bai bota behar dezu. hau izango da, asteburutan egiteko, ez? Ez dut imaginatzen astelen batean lana eta gero, etxean aguzia egitea, edo bai, edo ez, edo Bueno, zer. kudeatu inbiar da, ba, ezin barazkila azte buruan egoi asko bat erreba ezu, basartu ja barazkik erretzea. Ja. Aprobetxature bai bero hori, ez da? Labeko Joseba. beruak eta... Bai, Baina, garbitu zuko lasai. zinero izen da, egunero itxosu solako kurradak, zutako be?
A ber, ni hemen gora etortzen naiz. Ikusteko jendeak dakitela sukaldian. Baina egia esan, guk etxian eba izafatzen dugu, porru salda bat. Horakazu ezetutako trapoa, baino zurrekin. Gio iten deure bai, tortilla, patata eta tomatekin, petxuga, pure patatakin, gu danetik ite deu, eta etxian egia esan, normalian, normal jaten deu. Eta egia esan hobeto da, astegun baten, sano jan behar da, ondo jan behar da, eta elikatzeko jan behar da. Gio, azte burutan pixak gora, eta horri behar gara. Igandeko podcasta ez dugu ikusiko porru salda batekin. Bueno, ez baina dinot, tardau itxosule, oza, kurradi sartozule, gauza bako txaitxe. Hombre, gauzak bere etekin ateatzeko azkenian landuin behar dira, eta gero bere horrek maitasun hori emate jozu platera, eta gero maigainean basure familikin jateko baseo. Claro, imagina guna etorri eta tortilla bat egitea, ez da plana ez da ere, ez? Tortilla zuek eakutsi nahi, seguro bat zuek. Eta gero, zuen podcasta, gero, sare sozialetan, TikToken eta hori, asko komentatzen dira, ez da? Hau, nundaka exito gehiena. TikToken nahikoa, Iban Garziaren Reelsetako batek, Reelsa da bideozatitxo bat, ola laburra, dauzkegun da 70.000 ikustaldi, hori oso fuertea da. Mutzako tope. Hori da rekorra, Ibanena. Bai, gure rekorra, bai. Osea, ligoteak behar dituzue. Bai, guztizu, bai, ze zentia jo iso guztetan. Azkenean Iban Garzia ere TikTokerra da, TikTokeko algoritmoak ez dakigu nola funtzionatzen duen, orduan ez dakigu zergatik, baina ala da. Ja, erra da hor batzutan, gure Instagramen badakat eta holako gauzak, eta egia esan, batzutan bideo bat interesen zu, eta bai, 1.000 pertsona ikusteko. Gero bestatik zukizton errezeta erra, eta 4.000 errezetu. Zergatik gertatzen dira holako gauzak. Ja, gero bestakigu. Ze, adibidez Ibanen ape, 3 edo igo gendu zen, eta batek egun da 3 eta 10.000, da bestik iguel 10.000. Hau, jo, edo zelan. Bai, bota txorreta polit bat, bai. Pizka gehiago bestein beste bai, gutxinez. Venga, oso ondo, nahiko. Eta gatza igual gitxitxu. Gatza bota pixka eta gio berba hau probatuko dugu eta botako jo. Vale, bueno, ordu nola nitxiko. Bai, zan nito mate ere bai bota jo, niti pixkat. Hor da gazu birringailua, sartu, azpira sartu aldezuna eta azpila honian eman. Ia, ez duten estropizitxo ikitzen, Oi, seguro ez. Vale, a ver. Eta, ama! Eta bueno, zein gustatuko ditzaizuke guain eramatia zuen saiora, eukiko zuen baten baizatzen, hau nahi dugu harrapatuta kosta itezaigu, ez dakize, o... Saiatu gara Itziarrituñorekin adibidez. Berez itzein genuen berarekin, eta berak esan zigun, baiet, ezak zer, baino liatuta zebilela lan askorekin, eta bueno. Liatuta de ligoteo? Bueno, bai, Itziarrekin liatu. Hobeto, gongo zan, lio gehiago, gongo zan. Aribatako bixi huelzo zer. Ez baina egisa, bigarren temporadan, lehenengun esan izenolan, lehenengun kostabitxakun gentitopeti, baina bigarren errez gabiz. Batzuk eurek esasku etorteko eta orduan... Gero daukagu hor Julian Jantzi, daukagu la bromita bat berarekin. Julian Jantzi. Bai, baina etor junda edo juteko dago? Beitu, Julian Jantzi egin digu kriston ghosting. Ghosting eizku. Kriston? Ghosting. A ber, nesplikatu zelan ghosting. Zemat urte dituzuzu? Nik 105, hola. Joe, mentxatzen 160, eskerra. Vale, ghostinga da, idazten diozunean pertsonari eta ez izunean erantzuten. Leitzen duela, baina ez duela erantzuten. Hauria idaiten Julian orduan? Bai, lo que pasa Julianekin hitzein dugu, baiet esan zigun, geratu ginen, de hecho, egun baterako, eta desaparezio. Eta gaur arte? Gero beste egun baten idatzi lehuntzen, gero hori ja estozkun erantzun, da, karo, gero txisti da, programan eta nibintxe garela komentan, jo, ez asko, baina estozko erantzuten doin, bueno, jartzen dugu beste. Orduna, baina hori da bere saltza ematen ordune bai horrein, no? Bai. Zuek danai ateatzei jo zuetekin, ez danai etortzen bai, Claro, baiet, claro. Eta bueno, eta hor guztitan. Ez da, kolaborazioen bat egoten da, igual norbaiten astero bi hastian behin edo behin minutan errepikatu duna, edo lako ikan? Bueno, a ber, dauko kolaborazio bat, fiju, bada Arrosali. Da beste pertsona bat, lan robot bat, eta horrek robotak eitxutxu galdera saltzeruk, horoskopu irakurtotze gonbidatuei. Vale. Arrosali, joko asko boten dago. Kaina ematen die gonbidatuei, galdera existenzialak ere egiten dizkio gonbidatuari. Eta gero aparte daukagu tarte bat hasieran, deitzen diogula, Zer diozu, zer diogu, hori tartea ira txisti. Kontua da hartzen dugun gaiarekin, gure iritzea ematen dugu. Vale, a ver. Nik ere probatu nahi dut. Venga, mango beste goiera bat. Hartuko dut honekin, Ogi esente bota dio, eta horretik angelditu da pikatxuria, baina goxua dao, oso goxua dao. Bai.
Gatza, nipetzut ez da bela. Ni ez dut ondo da, hola, ez da? Bai. Batzu ja, tomate herria, gio armendolak, erra. Bueno, ba, oso ondo, bideratu dugu gure lana desente, Labian dazkau lurraspiko barazkik, hemen txe, bota deu, eta botako jot beste hauek xeke bai, ja egosten jartzeko, asanaioak egosten, hauek xeke bai, horrela jarraitu, nin biharretena da, tupiri nambo hau xerretanin, eta prejitu, hemen txe aska ja egosita, asanaioak, behitu asanaioak ze gauza berezia indien, Bakizu zo dela hor asanaio batzu more bezala ziala. Bai. Bestia bera, behitu, urdina bezala utzi du eura. Ui, ama. Behitu. Baina, bueno, hori ez dugu erabiliko. Ingo deuna da, iragatzi, pixka lehortzen jarriko ditugu, eta gero guruinetetik pasako ditugu, ja plateraratzeko. Hemen dakatena da, olioa berotzen, tope, gehiagi igual. Ingo dena da, pixka zua berelekun jarri, eta zuekin behar zuena da, entxadatxo hau prestatu oso erresa da. Vale. Inberre zuena da, gaztatxoi, xerretan moztu, adibidez, eta gero bota hautzak, pixka bota limoizukua, eta naztu, eta gero plateraratzeko prestatuta utziko dugu. Hemen iragatzin beharretan deten bezala, eta gero galdetu nahi nizuen, leheno moztu indizuet, atal hori egiten zenuten hasieran. Bai. Zer diogu, zer diozu tartean. Zer diozu, zertan datza zehazki horrek. Gogokin gelditu naizta. Zeite zuen hainbeste parre? Ba, eske kuriosa da, ze berez tartea existitzen da, baina ezertarako, porque ez dugu inoiz egiten. Benetan, guantxe ingo deuna zue, Ez, baina eske, gainera txarna, nobeda demo, nipini gendune, bigarren demoraldireko, da gero ez dugu lehitzen. Claro, kontua da, ataleko gaiaren inguruan gure iritzia ematen dugula hasieran, iritzia edo, bueno... Zenundin noa ibilidan, da zetopatuko deun bertan. Hori da, komentatzen dugu pizkatxo bat, eta gero, zer diozu da entzulek bidalitako audioekin. Ea zer dion jendiak. Edo berez jendeik galdetuteko gauzak. Feedbacka hori esaten dana, ez da? Hoixe. Da, karo, heltzen da atala grabetako momentu, eta jendik ez tozku igual eser esaten, igual astutxako galdetzi, igual ez dakize. Eta hor gelditzen dira. Da ez dugu, bueno, zer diogu guk, eta jazta. Batzutan alperra gara baita ere, eta esateko, bueno, igual ez da importantea jendearen iritzia. Guk esaten Bueno, holako gehin inberdia, azkenen improvisatu iten dezu asko zuek, ez da? Bai. Hauxe horrela? Vale, oso ondo. Gaizki egin dut edo? Oso ondo, bota bertara, bota danetik pixkat. Vale, holaxe tal cual botako. Mango izut behitu, gatza eta olio ere bai. Vale. Gingo zu hautzak bota, eta limoia eta horrekin alinatu. Venga, ba. Baina hau osoik ez da, edo bai? Pixka bota, denak bota. Hola ez dago oso itxuroso, Ba, bale nahiko, bota danetik pixkat, hartu zarrezka eta bueltatxo batzuk eman nola. Eta ikusiko zo ze itxura politatuko. Gatza. Limoie bere boten biak. Venga. Eta olio txorrota da behar bat. Venga, ba. Olio Virginia, bale? Hemen inberdetena da, nik hau martxan dakat, ingo deuna da gurinetan, hemen inditugun, egozi ditugun lurraspiko txo hauek bota, behitu, horrela, eta pixka karamelizatu. Oso ondo. Vale. Eta beste alde batetikan, hemen, hauexek prejitu. Vale. Hauek segundu batean, iten dira, ikusiko zuen. Bota, hori bai, banaka bota berdia, Gozi sartzen dauketela. Bai, ez da. A ber, oso itxuroso hori ez dago, Ja, a ber. Ez? Bueno, baina, a ber, gozu bai. Olioa, bota. Ala, Jesus Maria. Hor beste histori bat izan da, ez da? Venga, ba. Bueno, da, nobeto. Hola, no. Bueno, eta hauek, zezatezue, indezuen hau, behitu ze itxura. Opa, oso ondo. Hau bai arra, Bai. Kontu zikutu gabe, bero da gota, Bueno, hau kendu hemendikan, hau alde batea. Nabu lantzekulo ez da probau ni neuk. Ez? Nik nabu ez dut probau, orokorrean. Ni bai, baina ensaladan. Zetaz farre. Superezitxo bezata. Bai, ba. Ez, baina, eske, behitu, amak frutak da bat dauka eta dauka danetatik, baina eske justo etxean nik ez dut fruta jaten. Ez? Bai, fuertea da. Eta ze jatezu postre, jogurra asko, ose? Urdai azpikoa. Urdai azpikoa? Vale, eske atzu gustatzen zait. Esate buen, ez da kasarrero. Cuchillo de palo. Nola izatea. Bai. Bueno, hartuko ditut nik. Goiaratxua, sardezka, eta platenen jartzen jungo beha dana. Vale. Baitu, hau esan dezuen txura honez dakala. Hore jarriko duzu kola, perfecto. Bueno, gutxi gora bera, puskatu intzeskigu pixka, baino, xamurrak egongo dira. Hemen, entxalada pixkat, lagungarri. Wow, sainia itzela da, Itzela. Berroiek ez izkiun erretzen, Hemen bibigikin ibili berria da. Vale, hauek, kanpoa. Listo, kurruskari pixkat eukitzeko, gure platerian gaur.
Hemen, hau dantzan dakau, da guelta mamertza jo. Beitu, hon ere, ze urran usaila botatzen nola, Oizaldezu argitaratzen. Instagramen, da nola topatuko dugu Instagramen. Abildua benetan zabiz. Benetan zabiz. Zabiz zetarekin, porque bizkaitarra da, baina zabiz zetarekin. Zabiz. Benetan zabiz. Bueno, lagunak, hemen txeak hau, gaur elkarrekin indeuna, eta jarraitu goxatu erazten da noi, eta jarraitu olatuan. Ados? Berdin. Aio. Agur. Iararte.